Kaixo lagunok, ongi etorri hirugarren saiora modulo honetan teknologia eta ikaskuntzaren inguruan garatzen ari garen modulo honetara. Oraingo honetan, elernari buruz hitz egin nahi dugu, kontutan hartuta zeintzuk diran aldagai kritikoak prozesu egoki bat sortu ahal izateko gure zereginetan. Eta hasteko kontutan hartu behar dugu izan ditugun artefakto guztiak eta artefakto horien generazio ezberdinak belaunaldi ikastikan esan dezakegu jada, eta horretarako zuengana ekartzen dut Geraldine Connellek pasaben urtean aurkezte egiten zigun timeline famatu hau. Bertan aurkitu egiten ditugu hasieratikan, hasiera hartu beharrean 80. hamarkada hartu egiten dugu gugana, Learning Analytics horretan amaitu egiten da gure ibilbidea zenolako mugimenduak, uneak, asmakizunak egon diran. Kontutan hartu beharra dago, bakoitzak ez du besteak entzen, baizikan eta guztiok askotan aldi berean bizi egiten dirala gure proposamenetan. Asmoa da ikustea etengabeko prozesu badala eta etengabe sortzen ari diala aukera berri asko eta oso interesgarriak. Interesantea da baita ere ikerketa eta interesa handia dago mundu honetan ikerkuntza aldetikan. Adibide banaka batzuk ekarri ditut, honoko hau da lehenengua, bi liburu honetan, bi atal hauetan aztertu egiten da, egia da 2010 urtean, munduan zehar, herri ezberdinetan, zenolako estatus, egoera, kezkak egon izan diran mundu honetan. Uste interesantea dela eskura izatea tokian tokiko, zenolako ezberdintasunak aurkitu egiten diran ikusi ahal izateko. Pauso bat aurrera egiten eta gugana hurbiltzen, Europan egin zan bere momentuan, ikerketa baten berri ere nahi dizuet eman eta emango dizuegu gero saioetan eta aktibidadetan. Europa mailan campus virtualen lana aztertu egiten da, hemen aipatu egiten den lan honetan. Europa ez da fenomeno bakarra, gure campus virtualak ez dira guztiak kronikoak eta berdinak, eta ikusi egiten ditugu baita zenolako tendentziak eta joerak sortu egiten diran. Aurrera pauso bat gehiago egiten, gugana ekarri nahi dut, Kabero jaunak zuzentzen duen lan honetan, meta-analiziz bat zeinetan egin izan diran alor honetan ikerketen berri ekarri egiten digu. Liburu interesantia eta lehenengo ondorioa honoko hau. Egia bat argi geratzen da. Badago jende asko, tamalez, prozesu honetan utzi egiten dutela bidea eta alboratu gelditu egiten diala, eta badaude beraz porrota handia, eta badaude kasu bat baino gehiago, zeinetan porrota oso handia izan dara. Hori alde negatiboa baldin bada ikusi behar dugu baita ere alde positiboa, eta alde positiboa azpimarratzeko ekartzen dut nazioarte mailan egindako beste meta-analiziz bat, oso interesantea eta uste oraindikan garrantzia handia duela eta irakurri behar dela. Horietariko bada, honoko hau. Hemen ikusi egiten dugu nola ikerketa lorrean badaude lan gutxi adierazi egiten dutela emaitza negatiboak. Ikasleen arrakasta akademikua, beraz erabat konparagarria da face-to-face egoeratan ematen denarekin. Baita ere kontutan hartzen badegu genero aldagaia, sexu aldagaia eta baita ere adin kontua. Ez dugu aurkitzen aparteko diferentzia garrantzitsurikan. Beste alde batetikan, azpimarratu egiten da satisfakzioa. Honek bete egiten du neurri batean ikasleen espektatibak modu egoki batez. Hori horrela esan da, aipatu egin behar dira baita ere zenolako hutsuneak aurkitu izaten ditugun. Horietariko bada zera da askotan erabili egiten dugula ikaskuntza, mota honetako ikaskuntza online, ikaskuntza azpimarkatzeko edo sendotzeko jada zaharrak gelditu diran proposamen edukatiboak. Hezkuntza proposamen zaharrak berbizitu egiten dugu askotan teknologia honi esker. Hori da, niretzat, problemarik haundinetariko bat. Azken liburua
ikusiko degula, atera berria urte honetan, eta 3 goi-mailako ikerlariek sinatu egiten dutela, errepasatu egiten du polito benetan, ikerketari begira, beti, zein da egungo egoera, aurtengo egoera, eta zeintzuk diran erronkak, bai online oro hartuta fenomenoa, baita ere blended learninga, eta baita ere lehengo klasikoa distantzia motan egindako ikerketa edo irakaskuntza. Interesantea benetan. Galdetu beharko dugu beraz gure buruari zeintzuk diran aldagai kritikoak prozesu honetan, transparentzia hauek, datozen transparentzia hauek ez dira neureak, Cabero jaunari zor diegu transparentzia guzti hauek. Onoko hau izan da, nire ustetan arazorik handiena. Gehiegi zentratu egiten gerala teknologietan. Eta teknologia ez da bihotza. Teknologia da bidea, teknologia da tresna, herramienta eta horrekin bete alizateko gero eta hobekien gure zeregina. Askotan erabili egiten dugu, beraz egiteko lehen egiten genuena, eta ongi egiten genuena, baina oraingo honetan teknologiarekin. Badakigu importantena dela irakaslegoaren prestakuntza. Badakigu ze garrantzitsua dan material egokiak eta onak izatea, eta sekulan ez dugu izan horren beste tresna eta herramienta material onak, egokiak, goi-mailakoak sortzeko. Irakasleok eta ikasleak ere bai. Eta baita ere jakin, badakigu eratu behar degula hori antolakuntza eredu berri batean. Lehengo eredu klasikoak, analogikoak esan genezake, zeinetan asmoa zan errepikatzea espazio virtual batean klase naturala, oain beste moetatako eszenatokiak aurkitu egin behar ditugu. 3 lerro nagusi markatu egiten dute ibilbidea. Batetikan, aldendu egin beharko genduke teknologia horiek zeinetan importantena edukien transmisioa dela, bestetikan distribuzio hori lineala izatetik aldendu egin behar degula, askoz ere prozesu multidirezional batzuk importanteak izango diralako, eta berpentsatu ere egin behar dugu irakasle eta ikaslearen rola eta papera. Kontutan hartu behar dugu teknologiak aldatu egiten duela, baita ere ikasi beharrekoa, ez bakarrikan nola ikasi egiten dugun, baiziketan eta askotan zer da ikasi egin behar duguna. Ez dago hemendikan oso urruti ekarri dudan azkenengo aportazioa George Siemens jaunarena, urrian bertan, hilabete honetan bertan eginda. Titulo bitxi horrekin, Adios Stage, Hola, Something Else. Agur, teknologia edukatiba klasikoa, eta ongietorri emango diegu beste zerbait berri bati. Zerbait berri horrek, muina izango dula ikasle, irakaslengan, prozesuetan, eta ez horren beste teknologia mekanikoan. Bide hortatikan etorriko dira, seguronikan, bide berriak mundu honetan. Eskerrik asko arretagatik, hurrengora arte.